Espainiako Auzitegi Gorenari prestigiorik geratzen bazitzaion, kareletik bera bota du azken asteetan. Ziaboga ibili da bi astean hipoteken zergaren inguruan eta beldurrak airean izan ditu herritarrak eta banka. Azkenean, bultan bankari arrazoia emateko. Urriaren 16an Gorenak goitik behera aldatu zuen bere irizpidea. Ebatzi zuen bankuek ordaindu behar zutela hipoteken ekintza juridiko dokumentatuen zerga. Ustekabeko erabaki horrek alarma gorriak piztu zizkien bankuei. Bezeroei milioika euro itzuli behar izateko aukera zabaltzen zuelako. Bai, eta alarma hotsak entzunda, Gorenak bertan behera utzi zuen epaia, behin betiko doktrina osoko bilkuran erabakitzeko. Aste hon hartu dute erabakia, bi eguneko bilera eta gero, eta ebatzi dute bezeroari dagokiola ordaintzea. Eskandalua eragin du erabakiak, gizartearen zati handi batek ulertu baitu Gorenak bankuen presiopean hartu duela erabakia. Eta Pedro Sánchezek abagunea baliatu du bere burua eskandaluaren konpontzaile bezala agertzeko. Espainiako gobernuak hipoteka zergen legea aldatu du, bankuek ordain dezaten. Hala ere, bankuek zeharka bezeroari ordainarazi diezaiokete zerga horren zama osoa edo zati bat. Komisio bidez edo hipoteken interes tasa igota adibidez. Edo nola ere, Gorenaren eta Espainiako gobernuaren erabakiek berez ez daukate zuzeneko eraginik Euskal Herrian. Hego Euskal Herriko lau lurraldeek ogasun propiak dituzte eta lege propiak hipoteken zergaren inguruan. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan esate baterako ez da zerga hori pagatzen lehen etxebizitzen hipoteka registratzerakoan. Bai aldiz, Nafarroan. 0,5-tekoa da zerga tasa, 600 eta 1500 euro artean etxea erosten duen herritarrentzat. Eta ogasunak urtean 10 milioi euro inguru biltzen ditu zerga horrekin. Nafarroan hain zuzen, lauko gobernuak iragarri du legea aldatzea aztertuko duela, bankuei ordainarazteko.